Kaixo, hombre! Ni batzu ezagutzen dut, Noski. Eseriko gera, beraien atzean. Bai, tokia badago. Belauniko jarri. Tokia badago. Hombre, Uste zu. Jon, Nikole, zuek jarri zaitezte hemen, ama maitiatzen. Jon, usire torrezte. Bai, gure gelan lau. Olivia, zu Jon. Pila bat, jogurpoteak, papertxoak ez dezute ia apenas erabili, baina gauzoek ere erabili daitezke, eta beste edo... Aukera desberdinak emango dizkiegu. Silencio!